gara eta Jon Ander gara. Eta bosgarren mailako ikasleak gara. Eta euskerako bigarren arloa erakutsiko dizugu. Euskerako bigarren arloan artelanak egin ditugu. Horietako batean kartulina handi bat egin eta 2 artelan jarri ditugu. Kartulinan jarri dugunean artelana, behan jarri ditugu biografiak. Bat, gu non bizi garen, non jaio garen eta horrela, eta ondoan artelanaren jarraibideak. Adibidez, zer erabili dugun, nola egin dugun, eta gauza horiek. Kaixo, gu bosgarren mailako ikasleak gara eta Mikel eta June deitzen gara. Eta inguruneko lan batzuk aurkeztuko dizuegu. Lehenik, maketa bat egin dugu. Maketa horretan ekosistema bat sortu dugu eta animaliak, etxeak eta bar jarri dugu. Gero ere, euskeran beste 3 artelan egin ditugu, 2 euskaldunenak eta beste bat ingeles batena. Ingelesa Richard Lontzen eta 2 euskaldunak Txille eta Oteiza ziren. Adibidez, hau Richard Lonena da, eta hau beste bat, beste artelanetako bat da. Guri asko gustatu zaizkigu plastikan horrelako artelanak egitea eta oso dibertigarriak izan dira.